ze jarrera eduki dugu gizonok, ez? Hau da, ze zenbateraino inplikatu gara, edo zenbateraino importante izan da eman dien urratsak emoteko. Bueno, nik uste dut gero eta inplikazio gehiago dagoela, egia da, oraindik asko dagoela egiteko, eta esan den bezala, ba, danon gizartea osatzen dugun pertsona guztion emakume eta gizonen inplikazioa behar beharrezkoa dela, aurrera egiteko, ez da? Oso motan gizonduz be programa bai, abiatu bai, zenuen, 2006an, eta gizai erantzun eukida ben, bai, elguruak lortzen diar duen. Bai, ba, duela gutxi ebaluazioa egin dugu, egia da gero ba, 5.000 gizon inguru pasatu dira formakuntzatik, programaren helburu nagusia da, hori formakuntza, berdintasunaren aldeko formakuntza zabaldu, batez ere gizonen artean, ba, berdintasunaren aldeko jarrera aktibo bat auki desaten, eta emakumeen kontrako... Zabizte, formakuntza saio horrek? Bueno, formakuntza saio horiek emakundera eskaera egiten da, eta gero egokitzen gara, dagoen taldea, ba, egokitzen da, ba, egiten diren eskakizuneetara, eta batxutan ba, enpresetara joaten gara, beste batxutan udalerrietara, eta, bueno, nik uste dut, eta gainera Istanbuleko etxarmenak, dakizuen ez, ba, Europa mailan dagoen, bueno, ba, tresna, ba, ez dakit aurreratuenetako bat, edo emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko, ba, aurre ere argia aipatzen da, ba, prebentzioan, lan egin behar dala, emakumei, ba, erantzun egokia ematen, erasotzailei, bueno, ba, erasotzailen, ba, presioa edo koordinazioan ere, baina horra argia azpimarratzen da sensibilizazioan ba, egin behar den lana eta batez ere gizon eta emakume parkatu eta mutikoekin, ez? Orduan, bueno, bide horretatik gabiz lanean gizondu zen programaren barruan eta bueno, ba, gero eta eskaera gehiago dekoguz eta esan bezala bueno, ba, funtsezkoa da gizarte osoaren implikazioa, ez? Azken finean emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde, benetako berdintasunaren alde lanean gabiltza, ez?